pasaden astean egin genuen jokua oso erreza izan zen, eta gaur jakingo duzute nola egin genuen. Aste bat izan duzute pentsatzeko, nola egin genuen eta saiatzeko, eta gaur egin dugu azalpena bira. Margo pare batzuk behar ditugu, 8 margotxo edo, eta erabiliko ditugunak laguntzaileari emango dizkegu nahasteko. Berek nahastuko ditu, guk ez dugu begiratuko, eta margo bat hartuko du bere eskutartean. Adibidez, imaginatuko dugu, beltza hartu duela, lehen bezala. Beltza hartuko du, eta pertsona hura emango dizu, zuk esango duzu, behar duzula, pixkat ba zuru saina usteko edo asmatzen saiatzeko. Zer egiten duzu? Oso erresa. Zuk margoa daukazu. Hemen daukazunean, behatzarekin eta zazkalarekin margo pixka bat kendu behar diozu. Ikusten nola geratu da hemen, beltz-beltza, argi ikusten da, begira edo bestela gorria, bai, oso argi ikusiko genuke. Beraz, beltza hartzen dugu, pixkat, kentzen diogu margoari, eta edozein gauza esanez, bueltatu egiten diogu, eta eskatzen diogu nahasteko. Ura, nahastuko ditu, buelta ematen gara. Buelta ematen garen bitartean, begiratzen dugu ze kolore, beltza. Beraz, guk bakarrik orain antzerki egin behar dugu. Hau da, esaten diogu adibidez, hauek bi ez direla. Ez dutela usaintzen. Hauek hiru ez da zirela. Eta hiru hauetatik arriskatu egingo zarela eta hau hartuko duzula. Datera da, txaloak izango dituzu eta begira, ze magia errezagatik eta politxagatik.